Ni gara Marko Erkiagana, eta Lea Aktibari ikastetxein elikagaien industriak ikasi neban. Prestakuntza ziklu ikasi eta gero, Inglaterra funtsan lan praktikak etxea, eta handik buelta, eta gaur egune arte, 3 bat urtin naz, Jurrita egoz mutrikun biharrin. Jurrita barrun, nik ikerkuntza eta garapen departamentu netxendo lana. Eta gexen bat, plater prestatuk, edo eta plater prestatuk, baina kontzerba eran egiten dugu. Haude, autoklabe makini, erabiltzen duguena bai plater prestatuk eta bai kontzerbat etxeko, eta gure plantan garrantzitsuen eta kritikuen isaleik egin makini. Ikerkuntza eta garapen departamentuaz gain, kalidadien be esku hartzen dut edo lan itxen dut, ez gehixei baina bai pixkat, eta lehen esan duten morun plater prestatun arlun lan etxen dutenez, plater prestatun kontrolak, analitikak eta abarretxen kalidadin be ibiltzen dut. Batxillerdu amatxune banin, elikagaien industriak prestakuntza ziklu ikasi neban. Eta egiz esan ez noan oso ziur unibertsidadea jun, ero prestakuntza ziklo bat ikasi, baina ez bat, horren atzetik beste bat ikasi neban. Eta egiz esan pentsatzen dut prestakuntza zikluk ikasitxe lan mundurako oso ondo preparata urtetezule.